Protagonisten bila aurrera, Ibon. Bai, gurekin daukagu hemen, arraunlari handi bat azkeneko hamarkadan, bandera gehienetako lortu duen bat, Agustin Mujika. Bueno, Agustin, azteko, hori jo, bera, ez dakit, ze gorputzaldi geratu zaizu? Gorputzaldi oso txarra, pena handila dakau, neharrak eta da nahi ditu mutilak animatzen, da gaude triste, baina hau altzheimer da, nola baite. Hor kuadrilean bi hilobare baituzu, ez dakit eguna betan da, zertzioen nola biziguen, ez dakit ze egoera izan da. Bueno, guk itxetik handa etortzeian, zein godu animatu mutilak ez da. Baina oso gaizki pasatzen nahi da, porque psikologiki hor gaizki pasatzezu, eta zulon sartzezeanen, zertatzean ez da. Kosta aitea altzatzia, eta gure aldetik animo keman, baina zaila da. Hor zulon sartu gea eta ezin atera gero. Agustin, Kontxa ere badator, izu, Castro naritua zera, kortarekin, ondo ezagutzen duzu, ez dakit, nola favoritoak eta nola ikusten duzu aurtengo Kontxa? Hombre, favorito ikuste ditugu Gipuzkoarrak, ondarri bila eta aurren ibiliko jala, Kosta pede bai, eta Donosti beha sartuta doia, eta hori joan ez ikusten noa indikan kanpoan jokatu inberda, ez da? Eta gero betikok, ez da, ikuste du kaiku nola biltzean, eta gero ja jende asko hor, ez da, pelean, ez da, azilero beha igual sartu ingoa, ez dakigu. Ikusi merda, baina hori jo ez ikusten noa indikan kanpon, Urte luze keman dituzu Arraunen, Agustin, aurten iztezu Arraunekin, ez dakit, nola bizian lehorretik Arrauna? Bueno, egia izan berda, gude edadiakin aurreak guazti, berroi urte askau, eta beti hor ezin dugu ibili, ez da, gazte utzi inbertzaioe, Arraunen egiten, da, hombre, kanpotikan ez tezu nahi asko sartu, porque berotu itezea. Nahi dezu bultzatzia, eta bakizu asko sufritu berdala, baina barrunda makiu, eta ezin da ebitatu. Beste aletikan, laguntza eskaini, gauza asko pasatzea burutikan, baina hor gabiltza, kanpotikan animatzen behintzat. Ikusiko aldeu, Agustin Mujika Arraunen ondik? Jo, beti izatet azkeneko urtia, ez da? Eta ez dut esango ezer, porque iba kapaz nahi izazteko guaindikan da. Bueno, Agustin, eskerrik asko gukinotatik, eta mutilei buru altzatzen jozuenan. Bai, inberde utzetik hasi, danak elkartu, eta pentsatu zein deun gaizki, eta danak elkarrekin, altzatze deun hau, eta nik usteet altzako deula. Eskerrik asko, Agustin. Venga, zorratik. Hor da Agustin Mujika handiaren mesua Jose Luis Erkizia Baserri. Utxetik hasi ezan du, utxetik ez, horiok asko du egina, asko. Baina denak elkarrekin. Hori da mezu garbia Agustin Mujika handiak emandakoa. Beti gora, bulegoetan beste gauzari gertatzen espada behintzat, denak elkarrekin, Baserri. Bai, gakoa nik uste dut hitz horietan dagoela, denak elkarrekin. Talde guzitan gertatzen da, herri guzitan, daude joera desberdinak, familia artekoak, arrauna ikusteko ikuspegi desberdinak, eta horrelako egoera batean nik uste dut hor dagoela, ez dena batea, ez gauzak gaizki ateratzen denean, denan beharra izaten da, eta denak bateratu eta denan arte bultza, ez eta behin goien jarri ezkio, gero ikusiko da, ze bide den jatorrena, baino denan arte gora ekartzea, ez da nik uste dut hori jok lortuko dula, ez? Eta lehen esan dugun bezala, horre punto positibo hori, ongarritasun puntu hori aterako diote, gaur neharra egiteko gai honeri, ez? Bueno, eta beste protagonista bat orain gaur irabazle izan da Iñaki Arrastik, Kaikurekin, baina Iñaki Arrastik lan ikaragarriak egina ditu horiz jantzirik, eta bere hitzek balio bikoitza izango dute gaurko honetan, zurea da hitza, Ibon. Bai, hementxe, baitako gurekin, Iñaki Arrasti, Iñaki zorionak, gaurko estropadagatik, eta liga ere, kanporatzen ez bazaituzte, zuena delako, ze sentsazio bizi zen dituzu, horretik? Bai, eskerrik asko, guztua gaude ez, egite esan, estropa aurreneko luzetikan lortu deu, ziaboga bentaja pixkatekin aiatzia, eta horrek errestazioa emateko aurretik jutiak, eta behin bigarrengo ziabogan ila 10 segundu aurretik junda, egite esan, lasaitasun asko ginda, oso guztua, ligare ja ez deskalifikazioiko pasatzen guria dalako, eta guztua, ostegun nahi behi da bintzat, animoso aiatzeka. Eta esaten zenean, Iñaki, ez dala izan, urteko estorpadarik onena pintzat, treniru horretik? Txarra ez da izan, neko guztua, baina onena ere ez, baina guztua, diferentzi batzu markatu ditugu, eta horrekin gatzeka. Bi treniru probatzen ari zarete, ez dakit zuri, bakoitzak ze sentsazio tostetatik, nola somatzen duzu barrutik bi treniruak? Egia esan, biletan nahiko guztua, guaingoz
gaur ibiligan honekin aurtengo garaipen importantenak horrekin lortu ditugu, eta, bueno, igual, sentsazio honenak igual horrekin, baina, bueno, bilakin bata ez bestiakin de ondo. Gaur konfirmatu da, Iñaki, hori jo matematikoki bera jetxi dela, hori jo ibilizara zu arraunean, ez dakit, ze iritzi, ze gorputz, geratzen zaizun. Bai, bueno, raro daitea, ez, hori jo behien ikustia beste liga batian, baina, bueno, gauza pentsatu beharko ditu ez, zein duen gaizki, da, bueno, buelta eman, da, bueno, berriz etorriko hori jo izaten segituko, eta, bueno, hoxe, hemendik animoak aldana, baina, bueno, aurrea behiratu bila da. Eskerrik asko, Iñaki, eta errekuperatzera. Vale, eskerrik asko.